kamaran beste alde, Lucia Burgi, IESaren aurkako herri batzordetako ordezkari bezala egongo zaigu gaur, Komisio Antizida edo deitzen den hortakoa. Lehenik eta behin, egunon eta ongi etorria? Egunon, mila esker. Zer moduz pasatu da konfinamentua eta orain zer moduz izaten ari da deskonfinamentu hau? Konfinamendua nahiko ondo. Hasiera batean, zalantzekin, azkenean, momentu berri bat izan da guztiontzat, eta baita guretzat ere. Eta, batzordetik nahiko pozik gaude, azkarrak izan gara, transformazio honetan, gure zerbitzuak eta, mantendu izan ditugu, ahal izan dugun heinean, eta, nahiko ondo, ni pertsonalki ondo eraman ditut, 2 hilabete edo iaia 3 hilabete hauek, eta orain, normaltasun berri honi, edo honetara, sartzeko gogokin, eta hortan gabiltza, baita ere, gure presentzia publikoa berreskuratzen ari gara, urrengo astean irekitzeko intentzioa daukagu, eta, hortan gabiltza, baina ondo. Haunitz aldatu da, zuek egin behar zerbitzua erran nahi dut, orain, konfinamentu garaian, baldintzatu egin du konfinamentuak, zuek eskaintzen duzuen zerbitzua? Egia esan guk zerbitzu asko ematen ditugu, egia da gai oso zehatz batean lan egiten dugula, eta agi bada, gure gaia eta osasun sexuala, baina gero aulantzeko bideak baunitzak dira. Eta orduan batzuk kalteak edo kaltetu egin direla, baina beste batzuk mantendu izan alditugu. Adibidez, guk egiten dugu laguntza emozionala, eta hori gainera zerbitzu hori handitu egin da, telefonoz egin ditugu laguntza emozional guzti horiek eta aholkularitzak, baina hori mantendu izan aldugu. Gero egiten dugu baita ere elikagaien banaketa, hontan ere familia kopurua handitu egin da azkenengo 2 hilabete hauetan, baina gu gauza horiek mantendu izan ditugu. Eta bestelako batzu, jaietan egiten dugun kanpainak eta holakoak, jaiak ez dira ospatu behar, gure kanpainak baita ere, hortan aldaketa potentea eman diogu, eta erabili ditugu Instagram, Facebooken, tresna moduan, pertsona gazteei batez ere heltzeko. Beraz, eskaintzen dituzuen zerbitzuak horiek dire, horietatik aparte zein dira? Pixkoat zuen funtzioa momentu honetan gizartean zein da? Diot batez ere agian batzuk ezagutuko dute, baina beste atzok agian ezagutzen ez duten entzat. Gure batzordean betidanik izan dituen aurten bete behar ditugu 32 urte, beraz, izan dugu hori trajektoria luzea, eta betidanik izan ditugu eta mantentzen ditugu gaur egun helburuak. Horien artean badaukagu osasun sexuala sustatzea, giba eta beste sexu bidez transmititzen diren infekzioak prebenitzea, estigma eta diskriminazioen aurka borrokatzea eta giza eskubideak eta eskubide sexualak aldarrikatzea. Horiek dira gure helburuak. Eta horiek aurrera eramateko badauzkagu programa ezberdinak, alde batetik egiten dugu arrisku murrizketak, hontan gure batzordean egiten dugu material prebentiboaren banaketa, eta honen inguruko baita ere aholkularitza eta informazioa ematen dugu. Egiten ditugu baita ere siringen trukea, lan egiten dugu bide parenteralaren bidez drogak hartzen dituzten pertsonekin, eta haiekin siringa trukea egiten dugu. LGTBI-kuren kolektiboarekin baita ere lan egiten dugu. Ez dakit ezagutzen duzun ala ez, eta ikusten ari diren pertsonak ezagutzen duten, baina historikoki giba eta IESaren arloa batez ere gay, bisexual eta beste gizonekin harreman sexuala dituzten gizonekin estu ibili gara bidean, ez?
baino guretzat interesgarria da kolektiboaren beste hizki batzuetan baita ere begirada jartzea, eta hortan bai transexual pertsonekin, lesbianekin, elkarlanean gabiltza, baita ere osasun sexuala haien kolektiboan sustatzeko. Ze gehiago, baita ere gibaren froga egiten dugu, doakoa konfidentziala eta azkarra, eta berez, prebentziorako momentu interesgarria da, aholkularitza egiteko, eta bakoitzak arrisku praktikak mantendu izan baditugu, jakin alizateko giba daukaguna ez. Gehiago, tailer formakuntza baita ere programa daukagu, batez ere gazteekin egiten dugu, baina baita ere profesionalekin, eta, uste dugu gure gaia, hemen ikusten ari den baita ere bezala, ez? Arlo asko zeharkatzen dituela, eta interesgarria dela guztiok, kontuan izatea gauza hauek. Holako, baditugu programa asko, Joseba, orduan, baina gutxi gora bera ideia bat egiteko hortik doaz gure, eta, gero kanpainak, ez, azkenean, ez dakit, nola bait gure tresna dira kanpainak baita ere gai hauek ikustarazteko. Erran behar, koronavirusak, nola baita, koronavirusa burura ekarri dula baita ere garai bateko, IES sortu zuen virusaren inguruan, eztabaidak, estigmatizazioa. Zuek ikusten diozue parekatasunik zerbaitetan, alde batetik, eta bertzaletik, ze puntuteraino baita ere IESaren aurkako komisioan baldintzatu egindu zuen lana jarduera, honek, konfinamentuak eta baita ere pandemiak. Gu parekotasuna ikusten diogu alde batetik eta gainera hortan entzun ditugun informazioa guztiak historikoki bizitako momentu horietara baita ere eraman gaitu. Ez dakit alde batetik ez jakintasuna, hasiera batean IESarekin hori estigmatizazio guzti hori eta diskriminazioa hortik zetorren, ez genekielako eta oraindik ere mantentzen da, baina ez genekielako nola transmititzen zen, zer zen, eta gauza horiegu ikusten ari gara, momentu honetan ematen ari direla, ez? Baina gero egin direla parekotasun batzuk, ez gure ustez, ez dakit bakunaren edo txertoaren inguruan, ez asko hitz egin da horren, parekotasun hori egin da, eta guk, hortan ez gara gehiegi zartu nahi. Baina ikusten dugu, ikasitakoa, baita ere hemen praktikan jarri behar dugula, ez? Eta berriro akatz berdinak ez sortzeko, eta estigma eta diskriminazioa hori alde batera utziz, adibidez gure borrokan, ez, eta gibaren borrokan, medikuntza aldetik asko aurreratu izan da, baina estigma eta diskriminazioa hori gaur egun oraindik ere mahai gainean dago, ez, eta hori da guretzat gogorrena, eta gustatuko litzaiguke koronavirus gai honekin gauza beraz gertatzea. Bezatetik, xertuarena, pentsatzen du mahai gainean egongo dela, beraz, orain borroka guztia egiten ari da, nolabait ere, xertoa lortzeko kontu horretan, IESak oraindik xertorik ez du lortu, eta ez dirudi, epe laburrean mintzet, lortuko denik. Ez, momentu zor gabiltza, izango litzateke beste aurrera pauso bat, pauso asko eman dira, eta, nolabait, ikusi izan ditugu gu adibidez gure batzordetik apustu handia egin dugu giza edo gizartearen txertoari edo olako izen bat jarri diogunari, ez? Soziobakuna esaten diogu. Horrek zer esan nahi du, azkenean gizarteak badaukagu informazioa eta ardura daukagula gai guztietan eta hontan baita ere, eta gu izan algarela nola baiteko txertoa, ez? Gure jokatzeko modua. Informazioa kalitatezkoa izaten baldin badugu eta gauza horiek egiten dutela prebentzioa aurrera joatea, ez? Jende gazteak momentu honetan IESaren informazioa badauka, beraz badaki IESari nola IES egin behar zaio, inoiz hobeki erranda?
Bai, informazioa daukagu, baina gauza da informazioa ez dela bakarrik, informazioa daukagu, baina beste pauso bat eman behar diogu. Informazio hori barneratu behar dugu eta gurea egin. Hau da, kontuan izan behar dugu eta giba gureekin edo zerikusia daukala gizarte osoarekin. Eta orduan, komentatzen genuen estigma eta diskriminazio hori ekartzen gaitu, kolektibo edo estigmatizazio gehiago daukaten kolektiboetan, oraindik ere begirada hor jartzea. Eta horrekin, puzteko garaia da, gure ustez, eta guk uste dugu pertsona gaztea guk gutxienez egiten ditugun kanpainetan. Eta ez dakit, unibertsitatera joaten garen bakoitzean, daukagun erantzuna oso positiboa da. Eta gazteei kezkatzen dien gaia da, eta gainera dakite. Zer den, nola saiestu behar den, baina ikusi behar dugu uste bestelako mekanismoak edo faktoreak hor jokatzen dute, gero, batez ere ez gainera giba oso erraz prebenitzen den virusa da, ez? Penetrazioetan preserbatiboa erabiltzen baldin badugu, listo, ez dago gehiagorik, ez? Pixko bat hola murrizteko, baina egia ez da gaur egun sexu bidez transmititzen den infekzioa da, beraz, hor dago gakoa. Gauza da, etortzen garela hezkuntza batetik eta hezkuntza sexuala falta izan dugula urte askotan, egia da, azkenengo urtetan gobernutik, impultsoa eman zaiola sexu osasunari eta sexu hezkuntzari, eta horrek nik uste dut hemendik urte batzutara etortzen diren gazteak, igual nolabaiteko bestelako harremanak eta bestelako neurriak hartzea batez ere sexu praktiketan, ez? Baina guk ez dugu sexu hezkuntza hori jaso. Beraz, orain ikusten ari da gu gara, ez orain gaztea garenak, eta ez dugunez hori izan, nik uste dut hortan indarrak jarri behar direla, ez? Eta etorriko diren gazteak, sexu hezkuntza izan ez gero, bestelako harremanak izango dituztela. Badago baita ere, agian pentsaeran, edo izaeran pentsaerangatik diot, baita ere sexu modu horren aurka dijoazenak, adibidez, ez dituztenak kondoiak onartzen eta horrelakorik, badago baita ere jende gaztearen artean, nola baiteko korriente edo ikuspegia? Bai, noski, baina hori izan da jaso dugu mezua. Kondoia hori erosoa esela, kondoia erraz apurtzen zela, horiek izan dira gure mezuak, beraz hori da ikasi duguna. Gure batzordetik justamente horri buelta ematen diogu eta material preventiboa erotizatzen dugu. Hau da, jolasteko beste modu bat da, eta gure harremanetan aukera ematen digun baita ere materiala, gure gorputzak ezagutzeko, bestearen gorputza ezagutzeko, gainera gure osasuna zaintzeko, orduan, hortan lan handia daukagu oraindikan, baina nik uste, baita ere polita dela. Oraingoan, konfinamendu garaian, bai Gazteriaren Kontseiluarekin eta Hegoak Elkartearekin batera, egin dugu Disfrutatu Fest Instagramen festival bat. Gu orokorrean eta urtean zehar joaten gara festivaletara gure karparekin eta osasun sexuala sustatzera, eta baita erean banatzen du material preventiboak eta material preventiboen inguruan informazioa eta orain hitz egiten ari garen gauza hauetaz hitz egiten dugu pertsona gazteekin eta orain transformatu dugu eta Instagramen bitartez egiten ari gara musika taldeekin jotzen digute abesti bat, eta gero abestiaren inguruan edo abestiaren mezuaren inguruan elkarrizketa egiten dugu. Eta holako gauzak ateratzen dira, eta batez ere pertsona gazteak dira konektatzen direnak, Instagram gehien erabiltzen duten pertsona gaztea gara, eta harrera oso ona izan du. Hau da, ez dakit interesa daukagu gazteak gai hauetan, eta aldugun neinean, sartzen ditugu mezu horiek, preserbatiboak eta bestelako material preventiboak,
gogoz eta disfrutatzeko gogokin erabiltzeko, ez? Eta ez pesadilla bat bezala, ez? Berriro ere hau erabili behar, ez? Baizik eta nik erabiltzen dut nire osasuna zaindu nahi dudalako. Bueno, eta zure ustez, koronavirusak izango du lehen bat eta ondoren bat, aldatuko da gizartearen funtzionamentua? Bueno, gustatuko litzaidake hala izatea, baina, bueno, nik uste dut eta, bueno, aldaketa guztiak aukera ekartzen dutela, bai aldaketa onak ala txarrak izan aukera dira gure bizitzan, eta hola bezala hartuko nuke ni koronavirusaren garaia, ez? Gainera, bueno, gustatuko litzaidake gauza batzutan aldaketak egitea, baina, bueno, ez dakit, ikustea hori Joseba, oraindik, bai, ez naiz aurreratuko, bueno, ez dakit, ikusiko dugu, ea zer etortzen zaigun. Aurten bintzet, gutxienez, aipatzen zenuten baitere festetan hor antolatzen dituzuela informazio guneak eta horrelako gozak, hori festak aldatuko dira aurten, pentsatzen dut egiten diren tokietan, haunitz tokietan bertan bera erori dira. Zuek kanpaina hori nola berrantolatu behar duzue edo bermoldatu behar duzue? Bira, printzipioz egin duguna da, komentatu dizudana. Instagramen bitartez disfrutatu feste egin dugu, eta gainera, parte hartu dute aurreko urtetan, bueno, elkarlanean ibili garen musika taldeekin, ez? Eta hori hortan polita izan da, ze bueno, berrikusi gara, eta bueno, beste modu batean. Orduan, hortatik hori buelta eman diogu. Bestaldetik, ez dakigu, eta lantxambia, bueno, ez dakit festival batzuk badirudi aurrera doaz, ez dakit bere epeak aldatu dituzte, baino dirudienez, ez dakit edo momentuz, aurrera joateko intentzioa daukate, eta, bueno, hortan gabiltza, San Ferminetan ere bagu kanpaina oso polita egiten genuen, eta orain, bueno, bai peña eta tabernekin, elkarrizketetan gabiltza, ze nolako edo nola transformatzen dugun gure kanpaina, gure mezua zabaltzeko, naiz eta, bueno, formalki, San Ferminetak ez ospatu, bueno, suposatzen dugu nolabaiteko ekintzak egingo direla, eta hortan, gu izan gara baita ere gure mezua gutxienez, ez? Eta, bueno, ikustear eta hortan lanean urte hau hola izango da, ez? Aldaketa askorekin eta transformazioa. Beraz, erran daiteke transformazio nagusia izanen dela, zuzenekoa izan beharrean, gehien bat, Instagram eta teknologi berriak ematen dituzten bideokonferentziak eta solasaldiak, eta beraz teknologia tarte handiagoa hartuko duela, ez? Aurtengo urte honetan, dirudienez. Bai, noski baietz. Denboraldi honetan, bueno, eskitzan da guztia pantailekin, ez? Gehiegi, baino hau izan da gure tresna, eta orduan erabili behar izan dugu, bai ordenagailuekin, mobilekin, eta bueno, ez dakigu oso ondo nola izango den hemendik aurrera, bai nola ez, bai Instagram, Facebook eta holakoak, bueno, haien erabilera gora egin du, eta guk baita ere gora egin dugu berarekin, baina, bueno, uste dugu baita ere igual formakuntzak eta igual talde txikiagotan egin ahalko ditugula, hori da gure intentzioa, ez dakit, 10-15 pertsonendako tailerrak egin ahal izatea, ez dakigu kontzertu txikiagoak egiteko aukera izango den, eta orduan hortan igual nola baiteko interbentzioa egin dezakegun. Bueno, bai, baina pantaiak jarraituko dira gure bizitzan, bai, eta gure lanean baita ere, bai. Bueno, eta bezaletik aurrekontuaren aldetik eta guzti hori administrazioarekin harremanak, aldatuko ditu baita ere honek, zuek jasotzen dituzuen diru laguntzak edo, bueno, lehen badaude, berrituko dira edo kontu guzti honek aldatuko du hori ere. Nola aurreikusten duzue etorkizuna? Momentuz uste dugu aurten mantenduko direla. Zalantzak izan genituen hasiera batean ez genekilako, eta, bueno, ez gu ez inork, ez? Orduan, bueno, hor izan dugu zalantza momentu handiak eta, bueno, dirudienez eta izan ditugun elkarrizketen arabera edo, bueno, izan da aurten mantenduko direla.
Ez dakit, uste dugu, izan daitekela igual, urrengo urtean, murrizketa gehiago ikustea, ez? Baina, bueno, hortan gaude, ikustear. Gustatuko litzai duguke ezetz, gure lana, pues, alik eta, azkenean dirua baita ere behar da, ez? Eta diru laguntza, guretzat lana aurrera eramateko parte importantea da. Egia da, borondatez egiten dugula baita ere lan, eta gure entitateak eta gure batzordeak borondatez lan egiten dugun pertsona asko gaude, eta aurrera eramango genituzke gauza batzuk, baina diru laguntzak lana egiten laguntzen du, ez da. Ze egitaragua edo ze programazio edo ze proiektu aurkeztu dizkiozue edo esku artean dituzue adibidez administrazioekin? Guk momentuz egin dugu Nafarroako gobernuari prestatzen ditugun proiektuak, eta batez ere aurkeztu egin ditugu gure egunerokoan egiten ditugu jarduerak. Hau da, lehenago komentatu ditugun arreta guztiak, aholkularitzak, frogak, kanpainak, elikagaien banaketa, hezkuntza, guzti horiek aurkeztu egin ditugu. Orduan epeila aurrean erronkak horiek dira, nola baitere, ez? Gauz horiek aurrera atratzen saiatzea, ez? Hori da, bai. Eta gero Iruñeko udalak baita ere ateratzen dituen haien konbokatoriak eta jarduera gehiago egiteko aukera daukagun diru laguntza horiekin. Eta bukatzen joateko, nola baitere, konfinamentuak erakusi dizuena, zein izan da, batez ere urrun egonez hurbiltasunera iritsi behar zela, hori nola lortzen zuen dute, metria telefono bidez, aipatzen zenuen telefono dei horiekin? Bai, telefono bidez izan da, baita ere, ordenagailuz egindako konferentziak, komentatzen genituen Instagram ematen digun direkto horiek, edo zuzeneko horiek asko hurbiltzen zaitu pertsonari eta baita ikusten ari zaitu guzti hori, baita ere haiek komentatu aldizute momentuan edo galderak egin, eta hori konektatuak mantendu gaitu, baina, hasi gara baita ere taldeko bilerak pertsonalki egiten eta eskertzen da pixko bat hori hurbiltasun hori hurbilagoa izatea, azkenean pantailak asko lagundu egin dute eta aurrera pauso importantea da, baina, hortan, ni nahiago dut pertsonalki eta ikustea, eta, ez dakit momentuz, ukitzea ez, eta besarkatzea, ez da ere, baina, ni nahiago dut, main inguruan egotea guztiak, bai. Oso ongi, Lucia, mil esker gurekin izateagatik, azaltzeagatik pixko bat IESaren aurkako komisioak edo batzordeak esku artean dituzuen gauza guzti horiek, baita ere nola pasatu duzuen konfinamentua, eta, segi bizkor eta lanean. Bai, komentatu, gustatuko litzaidake komentatzea, baita ere Joseba, ari gara gidoi eta laburmetrai lehiaketa batean, Madrileko beste batzorde batetik apoio positibo izena duenak, eta, norbaitek interesatua izango egungo balit, indetectables.es web orrialdean sartu aldirela, eta ikusiko dituztela, oinarriak eta sari guztiak. Beraz, hori zer da zehazki agian nahi baduzu gehiago zabaldu, ikusentzulek gehiago sartu daitzien horietan, joko horretan. Denbora baldin bat daukagu, bai. Denboraldi honetan, edo, aurre urtetan, apoio positiborekin elkarlanean ibile gara, eta aurten, parte hartu nahi genuen, haiek indetectables da, haiek prestatutako telesai bat. Orduan urte honetan sortzen ari gara laugarren denboraldia, eta, bururatu zitzaigun, nola bai, eromena izango da laugarren denboraldi honen izenburua, eta nolabait, koronavirusaren garaian, zenolako biztimenak izan ditugu eromenarekin lotuta, ez? Eta nolabait,
bilketa hori edo, gustatuko litzaigukela, bai laburmetrai batean edo gidoi baten bidez, bai, eztabailtzea eta presentatzea. Orduan, idaztea gustatzen zaion edonori, edo ez dakit historia kontatzea zinemagileak edo zinemazaleak baldin bagara, esan dakoa, indetectables.es orrialdean sartzea eta ikusiko duten informazio edo behar duten informazio guztia. Eta ja hasia zarete lan horretan, ja badaude bilduak zenbait aportazio edo CEP dute pixko bat bere lantxoak edo bere aportazio egin nahi duenak? Epea ireki genuen maiatzaren 15ean, abuztuaren 1 arte denborada daukagu presentatzeko, baina oraindik ez dugu ez laburmetraiik, ez da gidoiik jaso. Baina suposatzen dugu ez dela ia denbora pasa, eta gauza hauek egiteko beharrezkoa dela denbora gehiago. Beraz, gure gauza orain da jakinaraztea lehiaketa hontan gabiltzala, eta listo. Eta espero dugu, bai laburmetrai eta gidoi asko jasotzea. Beraz, erran beharko koronavirusaren egoera berezi honek, hainbat hausnarketa, hainbat gogoeta, hainbat idatzi, filma, laburmetrai eta horrelak ekarriko dituela. Nolapait, garai berezi bat bizi izan dugu, ez da? Hori nolapaitre alde batetik eta bestetik isladatzen ari da. Hori da, bai. Hori da nahi duguna, bakoitzak isladatzea, zeintzuk izan diren haien bizipenak, eta zen nolako lotura egiten dioten eromenarekin. Arrazongi, mil esker eta beste bat arte. Mila esker zuri, Joseba. Agur, ondo izan.